Agar no llegó a la vida por casualidad. Vino al mundo para cambiarlo. Ella debía ser la primera mujer libre. Cuando cumplió 2 años ya había aprendido a leer. A los 3 sabía escribir. Cada minuto de su vida estaba organizado según... Hola, buenos días a todos y a todas y bienvenidos a la 72ª edición. Ongi etorri, Donostiako Zinemaldiko 72. edizioko La Virgen Roja filmaren aurkezpenera. Eta horretarako, baditugu hemen, taldeko kide ugari. Eskuinetik hasita. Bueno, ezkerretik hasiko naiz, bai? Filmari omenalditxo bat eginez. Aurora eta Hildegarti, eginez Patrick Criado, Aixa Villagran, Alba Planas, Nadia Nimri, azken horiek guztiak aktoreak, Paula Ortiz, zuzendaria, Eduardo Sola, Guido Hilaria, Maria Zamora, produktorea, eta Maria Contreras, Amazon MGM Studioseko filmen Espainiako arduraduna. Hasiko gara, prentsa horrekoarekin, eta laster eskatuko dizuez, zoi ere txanda eskatzeko, eskualtxatuz, baina lehenik eta behin Paula Ortiz entzat, zuzendariarentzat galdera bat dut. Izan ere, filma ikusten ari nintzela, esaldi bat oso deigarria iruditu zait eta zerpentsatua eman dit. Eta bada Freud eduki behar duzula sexuan, Nietzsche bularrean eta Marx buruan. Eta ikusten ari nintzela, pentsatu nuen, agian Paula zuzendariak erreferente filmikoren bat izango du, zinemagileren bat izango du, filmen eragin diona eta agian lotuta egon daitekena gorputzeko zati horekin eta Ama Birjina gorri horren gorputzaratuko dutenak, ezta? Galdera hori sortzen zitzaidan. Bai, eskain zuzen ere Aurorak sortu egiten du Ama Birjina gorri horren gorputza, ez? Eta erreferentzia horiek ez ditugu lotzen Marx, Nietzsche eta Freudi, arriskutsu izan litekelako, baina bai pentsatu behar badut aurreko zuzendarietan, zeinak elikatu dizkidaten gorputzeko atal horiek burua, bularra eta sexua film honetarako, begira, aipatuko nizkizuke Francis Ford Coppola, burmuinerako edo bururako, bularrerako Sofia Coppola, alaba, eta Steven Spielberg. Bera ere referentzia handi izan zen, sexuan galdetzen diona, Jack, ez bularrean. Bularrea partekatu egiten dute Stevenek eta Sofiak. Aita, buruan, eta bularren alaba, eta Zeliniz Jauma, sexuan. Aipatuko nizuko horrela, bote prontoan, 5 minutu barru egin besteren bat, edo besteren batzuk aipatuko nituzke. Hola, buenas tardes. Kaixo, Quería preguntarle a Nacho. eguerdion, Natxoani galdetu nahi diot. Horrelako pertsonaia konplexu bati nola heltzen diozu? Nola sartzen zara pertsonaia horren buruan, emakume horren buruan, ez? Oso ulertzen konplexua baita, ez da? Zuk badakizunean proiektu baterako 4 hilabete luze, beharko dituzula, autua batia berbera. Prestal nago tortura honetan denbora luze bat igaroteko badakizulako animikoki faktura pasatzen dizula, bai? Ordaindu egiten duzu, beraz, jakin behar duzu, babesa izango duzula, sartu ahala, izango duzula, babes hori, eta prestatzeko pertsonaia guztiekin bezala, sakondu egiten duzu, eta adostuta zagoen, itzal bat. Egin behar nuen, nik sortzen nuen seteko aldartea, saiatzen nintzen alik eta gutxien egoten bertan izugarria zelako bertan egotea, esaten zidaten ura zaurpegia nuela, ez? Beraz, hori batetik eta bestetik babesa, ez? Babesa handi izatea. Bera ondoan nuen, Alba hortxe ezagun ere dena ematen, beretik, denak produktoreak idoiak hasieratik, etengabeko solasaldi batean sartu ziren bestela, horrelako pertsonaia nola esan hieratikoan sartzen zarenean babesa izan ezen oso zaila izan daiteke. Horrelako proiektu batean ezin duzu bakarrik lan egin, ezinezkoa da, gainditu egingo zaitu, beraz laguntzarekin halaxe egin dut. Intentar comprender. Eta ulertzeko ahalegin hori,
guztia bezala, irudimen ariketa bat da, zuk kasu erreala duzunean, ez zara saiatzen gerturatzen distantzia izugarria zelako estetika oso argi, ezarrita zegoen, eta estetika ariketa horretatik, esate duzu, nola egingo dugu? Oso izarditua, emozionala eta espresiboa, edo estoikoa eta barrurantz eta buruan etengabe, ez? Eta bide hori aukeratu genuen, hori xerabaki genuen, eta hori adostuta egin behar da, hori ez da bakarrik egiten. Zineman, batez ere, bidea elkarrekin egin behar duzu, jende mordo batekin egiten duzu. Eraikuntza bera ere, alaxe egin genuen. Nik ulertzen nuen distantzia hori zegoela, baina, kasu erreala izan arren, irudimena behar duzu, zu irudikatzen hasten zara, eta asko sartzen bazara, ulertzen dituzu, ulertu nahi ez dituzun gauzan, ni negarra egiten nuen, aurretik eta gero grabatzen nuen, gogorra izan da, beraiekin egiten nuen negarra, zuzenerekin, produktorearekin, kanpon egote dizutan, hor txegontzen nintzen negarrez, venga, akzion, eta hasten nintzen, ez? Gogorra izan zen, bai. A mí, también por alusiones, ya que estabas hablando del trabajo en equipo... Talde lana aipatu duzunez, badakit zarela soilikari kastari buruz, baizik eta profesional tekniko guztiei buruz ere. Jakin nahiko nuke, filmeko gainerako aktorek nola egin dioten aurre proiektu honi. Auroraren pertsonaia oso konplexua delako, baina beste pertsonaiak ere konplexuak dira. Ez dakite zerbait esan dezakezuen, zuen esperientziari buruz. Vas tú, voy yo. Dale. Zu alani, bai, aurrera. Paularekin lan egitea oso erraza da, eta opari bat da. Eta ez nabil hemen pelota egiten, ez da gutxiago ere, baina hasieratik gidoia irakurtzen duzu, eta hasten zara pertsonaia irudikatzen, hasten zara etxean lantzen, eta gero beraiekin lan egitea, oso erraza izan da, eta askatasuna ematen dizu ere sortzeko, eta Paularekin batera sortzen duzu. Eta pertsonaiak hasi ziren benetan entxeguetan ateratzen, Hiruzpalau bider entxegatu genuen, eta orduan agertu ziren benetan pertsonaiak esaten genuen zer. Nola hitz egingo du? Gaztelania neutroa. Andaluziako azentorekin azkenean gaztelania neutroa. Eta berarekin lan egitea bada oso ludikoa ari garelako gai oso nola esan ilunak ukitzen eta gaitzaileak ukitzen niretzat izan du alderdi ludiko hori. Eta niretzat izan da filmaketa onenetakoa, benetan. Eta barkatu luzatzen ari banaiz. Baina pertsonaiarena oso erraza izan da, ni oso mizkina naiz, oso zorrotza, eta nik esaten beste bat, eta lozatzea, ez nahikoa da, ez dugu gehiago behar. Ezakitena, elkartu egin zen, Tetrisa, antolatu egin zen, eta isildu egingo naiz. Bueno, yo, claro, repito, subrayo todas las palabras. Bueno, berak esandako guztia errepikatzen du, eta Ixak esandako guztiarekin nator Paulak dena erraz eta eder egiten du, naiz eta urak hain zailak izan. Baina gozatu genuen filmaketan, baina sufritu genuen. Adibidez ni Natxoarekin ari nintzela guk eraiki behar genituen pertsonaia horien arteko simbiosia bazen sinergia oso elkarlotuak zituzten pertsonaia batzuk, ez? Baina aldi berean, filmean zehar, momentu batzuetan oso energia kontraiarriak dituzte, Hildegartek badu energia bat eta Aurorak beste bat. Eta hori, elkarrekin nabigatzea, elkarri kutsatu gabe oso zaila zen, niretzat ere gogorra izan da, Natxoak esan duena sekuentzia bat bada, ahaztu ezin dudana. Bapatean, esan zuten, akzion aurrera, eta konzentrazio eta intentsitate hori guztia sentitzen zen Auroaren pertsonaian, eta gogoratzen dut amaitu eta nola
hautsi zen guzti eta ikusten duzu zure lankidea, ez? Esaten duzu, hau oso fuertea da, oso bizipen fuertea izan da. Eta nik zorte handia izan dut Patrik, Aixa, Natxoa, Pepe, aktore guzti hauekin lan egiteko aukera izan dudalako, nire sekuentzia guztiekin nituen. Eta oso polita izan zen niretzat, bakoitzarekin sortzen zen energia oso desberdina zelako, Patrikekin zoragarri izan zen asko gozatu genuen, Maite Mintze hori argia, ez? Eta iluntasun erabateko horretatik ateratzea, eta tabernara joatea, ez? Eta 30 urteetan Madrilen zaun argitasun horretaz guztiaz gozatzea, eta Aixaren pertsonaiarekin ere adeitasun eta txera hori guztia oso atsegina izan zen. Niretzat ore bat eta plazer bat izan da film honetan lan egitea, eskerroneko nago, eta Paulak poesia zainetan darama. Eta filma ere halakoxea da. Eta proiektu hau, elkarlan handiko proiektua izan da, nik alaxia sentitu dut. Entxeuen prozesu horiek ere oso aberasgarriak izan dira, eztabaidak, 30ko hamarkadako Espainiak egungo Espainiarekin dituen sinbiosi hori buruz, zarakatzea, unibertso horretan sartzea, eta ikuste gauza asko daudela komunean, ezta? Eztabaida politiko horiek guztiak, sortzen zirenak, eta bete-betean sartzak garai hartan, ederra izan zen, oso ederra izan zen. Eta zuekin lan egitea, oso aberasgarria izan da. Eta maitzen duzu filmaketa eta esaten duzu, beste pixka gehiago ikasi dut, ez? Munduari buruz, bizigaren mundu honi buruz, gaur egungo Espainiari buruz, iazko Espainiari buruz, edo iraganeko Espainiari buruz, eta zerbait kontatzeko gainera, ez da, eta zerbait mugitzeko, ez? Beraz, ni eskerroneko nago proiektua benetan ederra izan delako. Buenos días, enhorabuena a todo el equipo por la película. Egunon zorionak talde osoari filmarengatik. Paula, galdetu nahi dizut. Oso ohituta gaudelako hizkuntza bisual oso poetiko eta lirikoa ikusten, zure filmetan. Eta hontan agian gutxiago ikusi dugu, ezakitagian historioa benetakoa delako, edo benetako gertaeretan oinarritutakoa delako. Mugatu baino, esango nuke erronka bat izan dela. Egia da normalean ni kontemplazio eremurietan ongi moldatzen naizela, baina film honek bultza egiten zaidu ukabilkada batek bezala. Horrela bultzatzen zaitu ama horrek, alaba ezten, elektrizitate handiko une horretan, tentsio handiko une horretan, ezin zinen geldirek egon, ez? Gidoi honekin ezinezkoa zen kontemplazioetan geratzea. Bultzatu egiten zintuen, aurrera egin bat zenuen. Ideiak, emozioak zeuden, atabikotik politikoraino, eta lenguaia hori aldatzea edo nire hizkuntza narratibo eta dramatiko aldatzea berez gertatu zen zerbait izan zen, eta referentak aipatu ditugu lehen. Eta horregatik adibidez berraztertu nuen Spielberg. Erreferentzietako bat, ez? Agian horregatik bururatu zait. Eta banako gertakizun hori, kimunikena, bazen ulertezina zen zerbait mundu ideologiko batean, sartzen zena, fanatismoz betetako mundu batean, ulertezina ziren elementu sartutako mundu batean, eta niretzat benetan ikaspenak handiak izan dira kontatzeko moduari dagokionez, eta gertaera erreala izatea kasu honetan esango nuke privilegio bat izan dela, eta privilegio bat da bigarren errepublikan ibili ahal izatea, ez da, hori uste guztiok hortaz itzegoela, begira nuen gauden 30ko hamarkadan bigarren errepublikan, ze mundu dauz ez zoragarria. Baina, historikoa izateagatik ere, Natxoak esan duen bezala, ez du esan nahi irudimena erabili behar ez duzunik. Zinema ezin da izan historikoa. Ezinezkoa da nahiz eta oraina kontatu. Zinemak autu bat egiten duelako, planoa, enkuadrea, eta zuk autu hori egiten duzunean,
sormen ariketa bat dago, irudimen ariketa bat dago, kontzeptualizazio ariketa bat dago, zuk autu bat egiten duzu. Beraz, historikoa izatea, beste privilegio bat gehiago gainera. Garai hartan, esan genuen goazenara, 1923an egon gara eta zoragarria izan da. Bai, eta hau da, bere kasua, berak ikasi zuelako historioa. Ni, ez nintzen joan ni unibertsitatera eta ez nekin guztia, ez da? Eta askotan gertatzen da, ez baitzula galderak, ezin duzula argitu, zuzendariak ez duelako informazio hori guztia. Paulak aldiz, informazio guztia du, beraz, badiozu galdetu, zalantzari baldin mauzu, eta zu kokatzen duzunean, gertatu zenunean, ulertzen duzu, eta Pepe Biluelak, hemen ezagon arren, ipatu behar da, berak entxegoetan benetan ekarpen baliagarriak egin zituelako. Ribera ondoren Espainia zabaldu zenean, ez geunden prest zetorren horretarako, ez? Eta hori ere gaur egun gertatzen da, ez da? Ez gaude prest inoiz aldaketarako. Eta hortik lan egin genuen, leku horretatik. Ustez, beraiek prestatu egiten dira, tresnak ematen dira, egalak, ematen dizkiote bere buruari, beraiek etxe batean elikatu ziren, eta hor benetan etzen tortura bat izan, Burmuin horientzat aberasgarri izan zen, egia da ere programatu izan zela, eta alde horretatik izugarria ere bada, baina egan egiteko aukera sortzen denean badakigu zer gertatzen den, herrialde honetan bezala, ez? Begira zer gertatu zen herrialde honetan, eta ondoren mundu gerra iritsi zen. Beraz, izena jartzen ari ginela, mapa horiek ere egiten genituen, mapak, benetako mapak egiten genituen. Entxeguetan, egiten genituen mapa historikoak, paper gainean, ulertzeko zer ari zen gertatzen Espainian, Espainiatik kanpo, urte honetan, unejakin honetan, zer esaten da, zer argitaratzen da, zer irakurtzen dute beraiek, zer dute beraie liburutegian, eta hori bada gauza benetan liluragarri bat, Auroraren pertsonaia, Galizian sozialismo utopikoa irakurtzen, nor da emakume hau? Zeintzu dira bere senideak, zer delata daukate liburutegi hau? Noski, Aurora ere ezin zen atera kalera, ez? Bazen ezagutzaren galaxia moduko bat, eta horregatik ederra zen ikustea bera mapa horretan artea, zientzia, emakume zientziaz, soziologiaz, filosofiaz beteta zuen, eta gertatzen zen hori guztiak gurutzatu egiten zen, eta aurkitzen genituen mapa horietan, gertakizun historikoak oso elikagaiuna izan ziren pertsonaientzat, ez da? Hori guai egon zen, ez da? Bai, esango nuke onena hori izan zela, jaso genituen eskolak deitzen diezue, barkatu? Una niña, te quiero decir, cuando no tienes... Ni banegoen, aur bat bezala, ez da? Zuk datuak ez dituzunean, zuk ulertzen duzu. Nondi datozen ideia horiek. Eta batean enkizatu egiten dira, erradikalizatu egiten dira, eta gertatzen dena, infernua gertatzen da, sutu egiten dira, onerako edo txarrerako. Eta hortan nabigatu genuen mundu teoriko hori guztia, ez? Arrazoiaren ametxek monstruak elikatzen dituzte, eta hori bizitu genuen, bai, esaldi horren bilen, ez? Nintzen gogoratzen nola zen, bai, komentatzen genuen, ez da? Nola da posible, ez? Emakume hauek izatea zibilizazioaren eredu bat, ez? Baziren guztiz eredugarriak, eta azkenean ankerkeria bat gertatu zen, ez? Beraien gorputzetan bizi zuten biek, ez? Eta ideien mailarik gorena uztartzen zen, ez? Bai, tratatu eugenikoetan ikusten da, programazio eugenikoa, eta ikusten dugu zer bilakera izan zuen Hitler eta beste guztia, ez? Hori hor zegoen gertatzen ari zen dagoeneko, eta beraie bazekiten, bai, noski. Bai, nolabait, bai, hori azertzen ari ziren. Egia esan historia linjuragarria da, eta ez zegoen gaur egungo konexio hori, ez? Baina benetan bada gauza harrigarri bat. Dokumentazioari buruz hitz egiten ari zaretela, eta ari horri tiraka, jakinda, gertaera erreal batean, oinarrituta dagoela, ezakite Eduard Solak, gidoilariak azaldu dezaken, nola izan zen lan hori desbideraketa horiek egitea, historia errealarekiko, badago beste esaldi bat filmean, eta esaten du Aurorak fikzio guztia berez kontserbatzailea dela, ez? Zure beldurretako bat altzen hori. Filma horrelako izatean, begira, ados nago. Ados nago esaldi horrekin. Filma hau existitzen bada,
bada Clara Roketek eta biok egin genuen gidoia, bada bidali zigulako Mariak artikulu bat, esan hemen historio bat dago, erotu ginen, bilatzen, eta asko dago irakurtzeko. Hala eta guztiz ere, zuazte zara irakurtzen, testuingurari buruz, garaiko feminismoari buruz, Hildegardi buruz, Hildegarden testoi buruz, eta hor ja, buruak ez da egiten dizu. Nola nahi ere, kasu honetan, gidoia idazteko orduan, gauzari zailena etzen izan informazio hori guztia bideratzea, baizik eta filma norekin joango zen. Egin genuen bertsio bat Hildegarden ikuspegitik, egin genuen beste bat Auroraren ikuspegitik, eta azkenean erabaki genuen biak egon behar zirela, eta horregatik gaur egun bien ikuspegi hori dugu. Eta saiatzen da pixka bat bien mundua ikusteko modu hori azaltzen. Eta hori izan zen, benetan burua bete ziguna, erabaki hori hartzea. Eta pentsatu nahi dut, guk egiten dugun zinemak mundu hobe bat egin dezakeela. Baina baita ere, pentsatu nahi dut egiten dugun edozein zinema motak ideia batzuen artxibo moduko lana egingo duela. Hor jarriko dituela eta hortaz kontserbatuko dituela. Eta ideia kontserbatze horrek egiten ditu bai filmak, bai fikzioak kontserbatzaile, eta hori niretzat izugarria da. Baita niretzat ere dio, Paulo. Baina guazen jokonetan aritzera, ez da? Egon zen galdera oso erradikal bat haiekin lotuta, bai, egin genuen lehenengo bilera hartan. Eta niri oso ederra iruditu zitzaidan galdera hura. Eta beti ez duzu aukera horrelako sustrai bat eratzeko, eta gogoan dut nola, esaten zuten hau, eza gertaera baten historio bat. Eza ama bat, irrazionalki, alaba. Erailtza erabaki dunan, bera, etzen psikopata bat, bazituen bere arrastotxoa, baina bera zen fanatikoa. Hau izan zen lehenengo elkarrizketa hura, ederra izan zen, ez? Kokatzea zer den historia. Historia honetan hitz egiten da fanatizatuta dagoen emakume bat, ez? Eta orduan bihurtzen da politikoa, eta orduan hitz egiten dugu beste leku batean dauden idei ez da? Berak esan zuen bezala, zeruko ideia horiek, ez da? Eta gogoan dut, solasaldi hura, elkarrizketa hura, benetan, iruditzen zaidalako badela deklarazio bat. Bai, ez da, Auroraren pertsonaia ulertzeko adibeznik badut orain, badaukat aur bat, lau hilabetekoa, badaukat beste bat aurretik, kurrikuluma beteta daukat, eta orain, lau hilabeterekin, zientzialarien arabera, orain hasi da gizaki hori ulertzen amaren gorputza ez dela bere gorputza. Gauza fisikoa da, ulertzen ari da, gorputz propio bat duela. Momentu hau, guztioi gertatu zaigu, hemen gauden guztioi. Beraz, ez da hain zaila ulertzen nola Aurorak alabaren gorputza propiotzat hartzen duen, ez? Eta eskulturaren ideia hori, gidoian zegoen hor nonbait, eta baulak, hortxe sartzen du, ez? Materializatu egin zuen. Iruditzen zait ere oinarrizkoa dela Auroraren pertsonaia ulertzeko. Eta ospatzen dut, ala izatea. Eta ez zait iruditzen, pertsonaia misteriotsua izan arren, ezin badugu guztiz ulertu, ez zait iruditzen ezinezkoarekin empatizatzea. Ez da? Filmean esaten duzu, izan daiteke Hildegar txintxoa eta Aurora gaiztoa? Ez, filmak ez du hori egiten, eta hori da interesgarriena, ez da? Hortik kanpo dagoela, dikotomia hori baztertu egiten ditu. Hola, habéis entrado justo en el tema que os quería... Kaixo, hain zuzen ere, aipatu duzuek, galdetu nahi nuen gai hori. Fisikotasun handia du, filmak, hitz egin dugu gorputzaz, buruaz, nola landu duzue gorputzarena,
ikusita bai Aurorak eta bai Hildegartek badutela harresi emozional hori, baina Aurorak babestu egiten du, asko ukitzen du, garbitu egiten du, lan hori guztia, bai, haien artean egiten den zaintza eta babes hori guztia. Horri buruz galdetu nahi nizun. Baina zuzen ere, Eduardek esan duena oso ederra da, gorputza zurea dela ulertzea, eta hori guztiarekin lotuta, beraien arteko fisikotasun hori klinikoa da, ez? Oso zientifikoa da. Aurorak mundua ulertzeko duen modua. Eta oso interesgarria da, berat, tratatu eugeniko bat idatzi zuen, sinatu ez bazuen ere. Eta berak nahi zuena zen alaba, izatea oso argia, ondo zitakoa, baina fisikoki ere osasungarri izatea, gorputzaren zaintza hori klinikoa da, ez? Eta agian alderdi fisikoago hori, lurtarrago hori badator, Makarenaren aldetik, Abelen aldetik, eta hau da, proposamen orokor bat filmerako egin genuena. Niretzat oso garrantzitsua da, filmen alderdi fisiko hori, alderdi sentsorial hori, ideiak hor daudelako filmetan, baina izan behar dira iragazkorrak, alderdi fisikora ere itxi behar dira, eta horregatik gustatzen zait, argia lantzea, ehundura lantzea, argia, materialak, airea, gorputzak, hori guztiak lantzea gustatzen zait, zuzen ere horregatik. Eta filma egiteko moduan, talde osoarentzat, aktorentzat ere, oso garrantzitsua zen ulertza film hau Nietzschetarra dela. Nietzschek super gizona sortu nahi zuelako eta Aurorak super emakumea sortu nahi zuelako. Eta hor bi mundu fisiko sortzen dira, beraien mundu apolinear hori, perfektua, harmonikoa, hotza klinikoa, eta Dionisorena, ez da? Beraiek ordezkatzen zuten hori, ez? Kanpoko mundu imperfektu hori. Beraie doaz betzez jantzi eta kolore hotzak dituzte, etxean oso garbia dena metalezkoa, eta beraien mundua bazen beroagoa, eza kolore beroak, mundu zikin hori zegoen, imperfekzioa, aragia, odola, injustizia, desorekak, baina hori zen Dioniseri ez egokiona, ez da? Hor dago bizitza, baina beraien bazuten beraien plan apolinar ura. Eta hori plastikoki eta fisikoki horrela islatzen zen. Bai, guretzat ere hori oso konplexua zen, pertsonaian sartu ala guretzat askoz ere zailagoa zen elkarren gana gerturatzea. Hori askotan gertatzen da, Ni helduagoa naiz eta nik gogoan dut. Nolakoa zen gazetan lan egiten, nik gogoan dut nola gorrotatzen dituen, nire lankide ziren aktore horiek, badakizulako zer egingo dizun, ez? Eta nik beti urruntzeko joera hori nuen, baina hasieratik behartu gintu zen dantza egitera elkarrekin, ez? Eta ikusi genuen Aurora bi buruko monstro bat zela. Eta orduan hasi ginen grabatzen bani atzetik aterako banintz bezala, ez? Hor zegoen itzal hori nintzen, ez? Eta zuk hasieran bere presentzia sumatzen duzu, baina ez dago benetan horrez. Eta niretzat aktore gisa zailena izan zen sexuala ez izatea. Nik badakidalako horrez dagoela salvaziorik, badakit ez dagoela. Beraz, nik alabarekin egiten dudan bide horretan guztian, emakumei gertatzen zaiena badalako azkenean, ulertzen dugu elkorra garela, ez? Beraz, badago errepresio sexual bat, ez? Askatasun sexualaren izenean errepresio sexual hori egiten da, ez? Bai, bortitza da, ez? Horregatik amaitzen den moduan, ez? Ez dut ni bizitzen, ez zuk, ez inorkez, hau buruzkoa da, ez dut zer ikusirik horrekin, esan nahi duzun bezala, baina hori da gertatzen ari dena. Beraz, hor, joko horretan, elkar ukitzen genuen oso ezerosoa izan behar zen. Oean, etzaten ginenean, eta besarkatzen ginenean, plano bakarra duzu, Eta bilatu behar duzu. Izan behar da posesioarekin lotutakoa, ez sexualtasunarekin lotutakoa, eta Aurorak horri buruz asko hitz egiten du. Eta
Galizian daude, paso batean sortuak. Eta han, hemen bezala, badaude sorginak, badaude lamiak, eta beraien solas horrek erantzuten dio gauza ia esoteriko horri ez, non kode batzuk dituzun pentsatzeko, gero idazten dutena oso zehatza da. Baina dantza horrekin zegoen lotuta, gorputzak horrekin zuen zerikusia. Baina sexualtasuna alde batera utzi genuen posesioan jartzeko horretan. Noski, sexualtasunak ere batzuen bere lekua, baina kontaktu hori izan behar zen zuzendu idazuzuk edo osatu ezazuzuk hau. Begira, adibide bat aipatuko dut. Nire oso maitea den lagun batek, lenguan zera esan zidan, oso irizpide hona du, oso argia da. Eta esan zidan, hanka hori lo daudela. No, pero es heavy. No lo he dicho. Bai, ez du inork esan, baina... Me encantó. Izugarri gustatu zitzaidan. Cinematic, ateratzerakoan esan zidan lehenengo gauza hori xizte, hanka hori, Bai, eta aurra besoetan duzunean hemen jartzen duzu, ez? Nola hartzen duzun hemen, bai, eske datua transferitzen ari nintzen, ez egin barre benetan, ni horretan nahi nintzen betxatzen guarinen flipatzen, filmaketan, nik esan dio, nik uste du kopetan jartzen duela, aurraren kopeta eta informazioa. Bidatzen eta nik esan A, B, C, eta aurrak egin zuen A, B, C, esan nuen ikusten, bueno, erotuta genden dagoeneko ordurako. Bai, azkenean gauza batzuk kendo egin genituen lehenengoan muntatu gana eta ikusi zutenek esan zuten. A ber, bikoizketa dirudi, ez irudien, benetan gertatutakoa aurrak esatu zelako A, B, eta aurrak A. Esan, bai, esan du. Bueno, telepatia da horrela genbiltzan. Bai, orduan dagoeneko bagenden. Bai, hori xe izan zen, filmaketarako plana horrela xe geunden, bai. Buenos días, antes de todo, enhorabuena a todo el equipo. Egunon, zorionak talde osoari, lehenik eta behin. Bide luze eta oparoa, opa diot filmari. Natxarentzat galdera bat. Momentoren batean, abismona begiratzekoan, bueltan begiratu altzizun, bai, Nietzsche ez da, bai. Eta zuzendariaren zat, nola izan zen, zuzendari zalana egitea, pertsonaia hauek, zuzentzeko lana nolakoa izan zen, zerbait aurkitu zenuen, zerbait ikasi zenuen, zer esan dezakezu. Begira, Nietzscheren esaldiari buruz. Guztiz sinetxita nago. Ariketa da ez pentsatzea inguruan dituzun horietan. Zuk Sauronen begiari begiratu behar badiozu, ezta? Zuk begiratu behar baduzu. Amildegi horretara esaten dut. Ni berari begiratzen ezin dut nire semea ekarri, Zuk dena erabiltzen duzunean, noski, mugitzen ari ginen testu inguruan, kontu zibili bat zinelako, eta batzuetan berak esaten zian, ez honi helduko diozu, eta horti jongo zaten, nik esaten emakume honek, beraz kontu zibili bat zara, kontu handiz, bestela kaltetu egiten dizulako, bai, erotzen zarelako. Bai, ur oso ilunak izan dira, infernu bat izan da. Eta kasu honetan eduki dugun privilegio izan da komunikazioa berealakoa zela. Elkar ulertu dugu, hitzak erabiltzeko beharrik gabe oso modu ludikoan, barregin dugu begira, barregitea, honetan genbiltzala, eta barregin dugu saiestu gabe egiten ari ginela, eta egiten ari ginela aipatuz. Eta egia da, Natxoak esaten duena, kontuz, ez? Eta nik ezingo nuke, film hau zuzendu ama izan gabe, Eduardek aipatu du lehen, ez? Eta hemen dauden proiektuaren amekin, produktorekin, honi buruz hitz egin dugu maiz, ez? Amatasunetik, egia da, badagoela femenitosenaren gaia, baina amatasunetik zuk badakizu ezin duzula zure semea ekarri honetara, ez? Harreman atabiko honetakoa delako, erraietatik datorren harrema bada, baina aldi berean bada zerutarra, ez? Informazio galaxia bat zelako, ezagutza galaxia bat zelako, eta sekulako gozea zuelako informazio eta ezagutza hori jasotzeko. Tari guztia islatzen da pi pertsona hauetan, gauza asko dira.
Eta horregatik pixkanaka egin genuen lan hori. Eta gozamena eta privilegioa izan zen elkarru lertu hau genuela. Nola egin hau? Komunikatzeko gaitasunik ez duzun pertsona batekin. Batzuetan, jendea oso jatorra iruditzen zaizu, baina ez dago komunikazio bat. Eta kasu honetan, badaude bide batzuk, zeharkatu behar dituzunak, baina ezin dituzunak aipatu, ez? Eta bi izaki hau sortzeko. Eta egia da, bai, bi burutako munstruarena aztuta nuen bals hori, erabili genuen pertsona jaue pixkanaka eratzeko. Mai honetan gu gaude eserita, baina jende asko falta da. Guztiek ere, izan duten kontzientzia, konpromisoa, gozamena, izan duten konfiantza, izan duten erabakimena. Horregon da, hasieratik, elkar ulertu dugu hasieratik. Eta oso zaila da ulertzen, eta oso zaila da kontatzen, eta gainera erantsi behar diogu, ez direla denak ausartzen hau kontatzera. Film honetan, gaur egun zauridaden zauri handienetako batzuk jorratzen direlako. Zauri horretan sartzen delako. Eta elkar ulertu genuen, sentsibilitate komuna guztiaren gainetik zegoelako, ez? Esan garen, bueno, gaude mundu honetan, baina bai, eta nik uste, ezakit gehiegi esaten ari garen, baina hasieratik ulertu genuen, zertaz ari ginen, ez? Produktorearekin hitz egiten nuenean, Paularekin, gero Hilariekin hitz egiten genuen, denok ulertzen genuen historikoki kokatuta zegoela, eta sakontzeko hegaldi bat egon behartzela, baina gero thrillerrera egokitu behar ginela. Hori zen berezitasunak edo honetan. Nik lehen aldiz eduki dut horrelako material bat. Hasieratik thriller batean baldin bazade badakizu denbora neurtuta duzura, baina erritmo bat dago. Kasu honetan, une batetik aurrera erritmo aldatu egiten da, eta zuk beste parametro batean sartu behar zara. Eta zuk zure pertsonaiari buruz eman beharreko informazioa estiloarekin oso lotuta dago, idazteko estiloarekin. Eta hori beharrezkoa zen hasieratik argi edukitza bestela. Urteak eman behar dituzulako justifikatzen gauza bat ala bestea. Argi ulertu behar genuen hasieratik. Eta hor, sintesiarik eta handia egin behar izan dugu, eta horre presio handia ekarri digu. Presioa, baina erronka ere bai, Gai izan behar gara, historia modu ulergarri batean kontatzeko. Thrillerraren bide eta egitura horien bidez, ukitu erromantiko horien bidez, guzti hori guztia fikzionatuta dago, Barkamena eskatu behar diogu, Abel Belillari ez dakigu benetan maiteminduta egon ziren ala ez, baina hor ariketa narratibo bat egin dugu, kontakizuna irekia izan zedin, ulergarria izan zedin, baina bagenekien zauri handiak zabalduko genituela, elektrizitate handiko kontakizuna zela, eta horretarako oreka ariketak egin behar genituela. Nola zen, Belilla edo Bileia, Patrick? Aztu zait dagoenako. Badirudi, Abelen pertsonaia kotxadua, kotxadua. Ez genekien Belilla zen, Bileia zen, batzuetan Belilla bezala gertzen zen, bestetan Bileia bezala, beraz hor erabaki bat hartu genuen, ez bai. Sekulako anabasa zen hori, bai. Baina Abel bada, hori badakigu. Hori zalantzari gabe, bai. Etxegoetan izen bazuen, eta hasi aurretik, uste dut bezperan, erabakizela, ez abizen aldatu diogu, Ez, orain ez da Bileia, orain da Belilla. Eta nik gogoan dut pertsonaiaren aurkezpenean esaten nuen lehenengo gauza hori zela Abel Belilla dut izena, eta hori aldatzea izan zen filmak ekarri didan erronkarik handiena. Antes mencionabais también a las otras dos madres del proyecto, a María Zamora y María Contreras. A mí me interesaría... Lehen, aipatu dituzue bi ama horiek, ez? Eta nola kudeatzen da proiektua? Nola sortu zen proiektua? Ulertzen dut proiektua zuen aldetik, sortzen dela, Eduardek aipatu denaren arabera, eta erditzean nola izan zen. Aretoetan estreinatuko da, plataformetan ere, beraz, iragana eta etorkizuna interesatzen zaiz.
Bueno, lo primero, permitidme dar las gracias al Festival de San Sebastián por la invitación. Eskerrak eman nahi dizkio Donostiako zinemaldiari, gonbidapenagatik oso pozik gaude hemen gaudelako. Eta eduk esan bezala, ni momentu batean, aurkitu nintzen pertsonaia hauei buruzko artikulu batekin, eta bidali nien, Eduardi eta Clara Roketi, eta egia esan ez nekien seguru, baote ginen gai, film bat ateratzeko, baina ni banuen konbentzimendu hori, ez? Nik uste nuen aterako genuela, eta berehala erantzun ziaten baiezko batekin. Eta seginen garatzen, eta oso denbora gutxian sortu ahal izan genuen proiektu bat Paulari aurkeztuko. Hasi nintzen pentsatzen nork zuzenduko jakin gabe, Paula badela aditu bat, Hildegarten, bai, friki bat da, friki aditu bat. Nik ez denkin ezer Hildegarti buruz. Eta 20 minutura ditu zidan, nik emilia ez bidali niolako esan zian, Maria, baina pertsonaia, nik ezagutzen dut, unibertsitatetik ikasi dut, eta zizitzaidan kontatzen gauza mordoa pertsonaiari buruz. Baina askoz gehiago zekien esan. Bueno, biztan da, asmatu dala. Ez da soli zinemagile zoragarria bezek, eta berak ere baduela ezagutza galaxia hori guztia. Bera ere bazen galaxia hori. Pixkanaka, denborak aurrera eginala, zorionez aurkitu genuen Amazonen emakume zoragarrien talde bat, Maria Contreras hemen, eta Maria Jose Rodríguez aretoan eserita dagoena, eta biak hasieratik, biek babestu gintuzten hasieratik, film hau oso ambiziotsua da, ekoizpen berri dagokienez, behar ekonomikoi dagokienez, eta hasieratik egin zuten aldeko apustua, eta eman ziguten, zelai zabal bat, sorgenezan, eta edukia eranstari dagokionez elkarru lertu genuen hasieratik, eta orain bai, hitza utziko dio berari ere. Eskerrik asko ere zinemaldiari, eta zuei ere luxu bat izan da proiektu honetan lan egitea, asko gustatu zaigu elkarrekin lan egitea, privilegio bat da, orain zinematan edukitza, filma, aretoetan, eta aurrerago plataformetan itxarongo dugu, daten berri emateko, eta hori elastikaren esku utziko dugu, hainbat aretotan, ikusgai jarriko duelako, irailaren 27tik aurrera, eta, tamalez, eskatu baino denbora gehiago kendu diedanez, hemen moztuko dugu, txalo bero bat,